Aloha! Hemen gauz, Honolulun. Hor ikusten da, horratzean deko guzen eraikin horrek hori Honolulu da eta ondokoa Honolulu kondartza. Eta hemen Iskanderri garilaria eta Idar marrazkilaria. Alamoan, han egon gara bertako ondartzan, Ugerrean, bigarren egune, ure hemen ikusten da oso polito. Eta ikusi ditugu dordokak. Eta txoripillo bat, arrainak, ikusi den nolako arrain urdin argi bat turkesa, super handia, ezakiguna zein da, tximeletak bebai ikusi doguz, eta oilarrak, pillo bat oilar. Pillo bat, leku guztietatik dabiz. Jaten dabez, eta suposatzen dugu parketako kokoak jaten dabezela, baina, espero dugu gure kokoak salbu egotea, baina dau oilarrez beteta, benetan. Eta... Atxo gon ginen kokoak kraterrean. Alboti pasa ginen, ze bertan ez ginen igon, eta handie da, Oso handie. Eta guretzako, badakizuenez, lotura kokoen bila gabiz, eta uste dugu kokoa kraterra izen horrekin, izan aldala kokoekin harreman zuzena dekon leku bat, orduan, interesgarria izan zen, ondotik pasatzea, eta horra jomer gara, beste egun baten bertara. Ez egoen haize asko eta eguraldi apurtxu bete kaskarra. Eta zure zeharkaldirako bebai hori esan deu kapitainak egunotan. Haize asko egongo dala, eta orduan lehenago tokatu beharko genuke po. Hori da. Eta kai txaroten dabil. Ia haizea apurtxu bat. Baretzen dan edo, ez? Eta gu bertara joateko baretu beharko da apurtxu bat. Baina hor gabiz, eta poren pistaren bat eta topatu dugu, eta posarren gauz. Eta nik uste dut edozein egunetan agertuko dala. Badaukagu hainbat pista. Edozein egunetan edo edozein gabatan. Igual kontua hori da, gabaz. Azkenengo pistak hortik doaz. Gabaz bila ibile beharko garela, baina halako hegaldi luzean ostean, gaua, eguna, lo orduak eta nahaztuta dekoguz, orduan hori baretzen danean, igual orduan agertuko da, batean. Ointxe ikusten duzuen egun argitxu hau, Euskal Herrian gaba da. Goizaldeko ordu bat erdiek. Irurek? Irurek, goizaldeko irurek dira. Danok, sauzielo. Venga. Mahalo.